1926 uztailaren 18. Espainiar Bigarren Errepublikaren ejertzitoaren zati handi batek estatu kolpea ematen du. Franco, Mola eta Sanjurjo generalek matxinadaren buru zirela. Sortu berria zen, lehenengo Eusko Jaurlaritzak Errepublikak ordezkatzen zuen demokrazia eta legaltasunaren aldea agertu zen. Eta militar kolpistek ez dute jarrera hau barkatuko. Lege dekretu baten bidez, faxistek Gipuzkoa eta Bizkaia lurralde traidoreak izendatu zituzten, eta euskaraz hitz egitea ere debekatu zuten. Euskararen eta euskal kulturaren aurkako jazarpenari ekin zioten frankistek. Hemengo giroa eta euskal kulturaren aurka gerran hasi zen. Eta infustu, hogeita 17. urtean, nazionalak eta Franco Bilbaon sartu zirenean, uste dute kainan zala. Eta orduan debekatu zuten euskal kultura guztiak. Bai aldizkariak, egunkariak, eta euskal kultura eta aldi berean euskaraz hitz egiteko debekuare orduan eman zuten. Guk gerrea ez gendun egin. Baina gu gara gerrearen semeak. Lehenengo urteetan, gerrara ostean, gogorra ziren da agurrezaterik be ezegoan. Dana debekatute. Alegiko semea naiz. Eta han esan gure adinako jendek inoketxekila. Normala da, horako herri txikietan. 2000 biztanle dituen herri batean. Eta hori bezala herri guztietan. Euskal Herrian, garaiatan hasi gintzen, ni uste dut, 5-6 urtekin, gutxura bera, hora zinitzen eskolara joaten. Maixua, burgalesa zen, eta badakinik hitz bat ez nekien. Si baliteke ulertzea, no, baliteke beste hitzik ez nekien. Eta aurreneko egunetik pentsa eskolan, segiroa eta nola aurkitu ginen. Debekatazioan euskaraz hitz egitea, danak erderaz. Baina jakin gabe zer esaten genduen. Eta horretzera bai Cara al Sol, geho Viva España, eta geho Karlistan himnoa. Karlistan abesten zuten garai gerrako denboa baizan. Eta bate jakin gabe, da gero konturatu nintzen horiek erdera zesana eta euskaraz nolakoa ziren. Sinestu izinezkoa euskararen kontra egiten zen indarra. Leko guztizetan. Baserrietan, herri txikietan, hori ezin da sinestu. Kontatzeko ez da baperreza. Baperreza sinestu izinezko gauzek. Habla kristiano normala zan esatea, baina oroitzen aiz ere garbi, niri gertatutakoa, bi doiro geon artean eskolan isketan eginen oski, euskaraz ari ginen etorri eta izuezko zaplaztak amatzat zapla. Habla castellano, habla español, ez da izan zian. Zigorrak eta izatezian normalian izatezian eskuak puntan jarri eta makila batekin horreglakin pon eman. Baina askotan umek espabilatu zinak, ni nahi espabilatu izan olakotan, aguanta behar, kendu itezuten orduan doble ematen zian, ez? Belauneko jatzegin duten. Belauneko, eta ze errua zan, gurun pixuari bai, nien behin etzakertatu liburekin, horrelakoik. Nahiko humilan itzan, nahiko humilan, baina erderaz nekien. Juzgaduen, gerra aurrean jaiotako umieri, seme-alabari euskaraz ipeini izenak, kasu baterako, Joseba Iñaki, eta juzgatuko liburuetan, hori bera be, gorratu, eta ipinaz pizen Jose Ignacio. Euskara ezebez esan zen. Leku askotan guztiz desagertuta, ezta? Nire esperientzia zate baterako ikastola bateko ikaslea naiz garai hartakoa eta Gasteizen euskara desagertuta zegoen. Oso esparro txikitan egiten zen berba, bereziki, Gipuzkoatik etorritako langileen artean edo baina leku askotan zeharo galduta. Beste toki batzuetan ez zen olako gogoera larria, baina egia da kalean eta beste esparru batzuetan desagertuta. Eta hezkuntzan nola ez guztiz desagertuta. Oro har,
Euskal kulturaren egoera eta jasaten duen jazarpena larriak izan arren, arnasgune txiki batzuk ere sortzen dira. Nafarroako aldundiak Bianako printzearen erakundearen barruan euskara sustatzeko atal bat sortzen du. Eta euskaltzaindiaren biziraupena frankista bati esker izan omen zen posible. Tamalez, ez da ohiko kontua izango. Familia giroan ematen da eta ez da gehiegi gizarteratzen. Gizarteratzeko arazoa daude, bai eskolan bertan eta baita ere hola bizitza zibilean arazoa daude, baina Nafarroan suertatzen da bereizgarri bat. Eta da, aldundiak 1957an Nafarroako aldundiak erabakitzen du sortzea Príncipe de Vianaren barruan instituzio bat euskara sustatzeko. Bereizgarria, ze garai horretan 57an inon beste probintzietan euskara babestuta ez dagoelarik eta askozaz ere gutxiago bultzatuta, hemen neurri txiki batean, baino gerora izugarrizko garrantzia edukiko duena, ikusiko dugu nolaiteko babes ofiziala lortzen hasten dela instituzio hori delata. Frankisten artean egon ziren euskarazale batzuk. Kasu baterako, nik pentsetan dut euskaltzaindiak Franko garaian aurrera egin bat zuen, izan zen Asteazuko bateri esker. Arrue, uste dut, arrue. Asteazukoa zen, da frankista. Da horrek emun zuen arpegie, euskaltzaindiak iraundu zezan. Edozein herritan horlakoren bat egondanien euskariak aurrera egin dugu, baina euskararen kontrako alkateren bat edo bat egoan lekuetan, herri horretan euskarak egin, baina zer ez, horretan ez behin bateri horlako multa bat bialdu zioten, da de parte del comandante de Ochandiano, multa de no sé cuánto, de parte del comandante de Ochandiano, da baserritarren erantzun izan zan euskara segiteagaitik. El comandante de Ochandiano no sabe que existe si no vais vosotros con el cuento por delante. Dinot ez dut lako zen gure izena. Hori realidadea da. Si no vais vosotros con el cuento. Horlakoak salakuntzak egoten ziren, baina pilioka dozorri osegaitik, eta hau salatu, eta gero hau, eta dana, eta azken espetxera bai. Euskaraz egiteagaitik, que estaba fomentando el separatismo. Hain gordea zen euskara, familiaren eremua, kasik ez izkutuan, bat-batian ikustia aldundiak, Nafarroako aldundiak, babestu egiten duela hainbat ekimen mundu ofizialetik, horrek ekarri zuen, suposatzen dut euskararen inguruko mundu simbolikoan, nolaiteko harridura gutxienez. Euskal giroa hori izan, eta badakit, jantokian ere guk isilik bazkaltzen dugu komunidaden bezala, eta hemengo supera nahi zuen euskaraz ohitzea irakurtze jendearen aurrean, eta irakurtzen hasi baino lehenago beti euskarazko kapitulo bat Bibliatik irakurtzen genduen. Eta hori zan gure euskal kultura, baino aparte izan behar daren, asinatura bezala euskarare bagenuela guk. Uste dut, Euskal Herri guztian gu izango gerala lehenengo euskara behartuta ikasten hasi ginela, barruan. Baina izan asinatura normaletik aparte. Euskara debekatuta egonik, ez da erraza euskarazko liburu edota materialak lortzea. Ez egon ez testorik, ez libururik, ez egon garai hartan, eta zelan edo alan lortu ginduzen liburutxu batzuk. Kasu baterako Berdesa txirika esan Bilbo Korreokaleko libreri bat, da orduen horrek
gordeta eukesan liburu batzuk, ze Franco eta Bilbon sartu zirenien, liburutegi eta sartu ziren da aurkitutako liburu guztiak garrapeu eta zuen eman zieten liburu guztiari. Debekautazioan eskaliburuak eta idaztea. Umentzat eta gerra horreko liburuzkak eta bai Xabier Sozala, gero umei erakusteko eta alako alen ahotik bagenituen. Nio besterik esan, eta esango nuke liburua bakarrik erderaz bakarrik, eta orduan kanpoan idatzitako gizate ziren, gero etorri ziren baino, hasieran, Euskal Kulturaldetiken aldizkari, 2-3 aldizkari bakarrik ateratzen ziren, bakarrik gehiena, eta bai gerrako demoan moztu etzana, arantzatzuko aldizkari da. Pentsa noiz hazitan, 1919an, edo 21 batean hasi zen. Eta ohandik jarraitzen du, eta hori kasualidaz etza moztu. Eliza inguruan ateratzen zelako. Baina geho, argia, zeruko argia eta horiek naiz, gerra horretik nazio 36 erabat, moztuta gelitu zen, geho bigarren aroa, 93 behan du hasi zen. Gerra amaitu eta urteak aurrera eginala, erregimen frankistaren hezkuntza eredu monolitiko eta gogorra gero eta zaharkituagoa geratzen da. Euskal kulturaren pizkundea, euskarazko hezkuntzaren pizkunderekin lotuta dago. 50 eta 60 hamarkadetako euskal gazteriak bestelako aukerak landu nahi ditu. Dantza taldeak, mendizaleen taldeak, eta euskal kultura perpiztu eta berreskuratzeko grina duten lagunak elkartzeari ekiten diote. Lehenengo ikastolak sortzen dira. Ezarrita zegoen hezkuntza sistema bat, zana 2 zutabetan ongi enklabatuta, eta zan nazional, katolizismoa, 2 hanka horiek ongi sendo zituena, eskola mota ura, Nafarroan ere ezarrita zegoen eskola mota hark ez zuen erantzuten, momentu honetan ja zegoen aldaketa sozial horri begira ez zion erantzun bat ematen. Ikastolen mugimenduaren hasiera esan sortu era uniforme batean, ez da? Nik uste dut jendearekin berba egiten duzunean esperientzia ezberdinak, anitzak, mota askotakoak, ez da? Baina denak elkarrean bazuten elemento bat, ez da? Gogo hori, ez da? Euskarazko hezkuntza aurrera eramateko. Hasieran ere bera euskararen mantentze bera ere izan zen helburu, baina hor gure herrian hainbat pertsonek kezkatuta zeuden egoera horrekin, ikusten zuten bakarrik zegoela estatutik zetorren hezkuntza edo elizatik etorruten zen hezkuntza, eta sortu zen mugimenduari gitxika herri batekoak besteekin elkar harremanetan hasi ziren martxan proiektu guzti horiek erantzun hori emoteko, ez da, gure herriak behar zuen hezkuntza, bere identitatea ez galtzeko, martxan ipini zuten mugimendu zoragarri hori, ez da. Loturak aurkitzen ditugu, gerra aurretik egon zen mugimendua eta gerra ondorengo mugimenduaren artean. Hor lotura badago personengan lotura eta badago ere helburuetan lotura. Nafarroan baditugu 3 esperientzi, laugarren bat etzen aurrera eraman azkenian, baina 3 ditugu arras interesgarriak gerra aurretik. Herriak izan ziren Iruña, Lizarran eta Baztan. Heldu ginen ja 17-18 urtetara, da ikusten genuen zerbait egin behar zala. Eta zerbait egin behar zan hori izen zan folkloreare indarra emon, besterik euskerari buruzko ezer egiterik ez egoan, da jotak hasi ginen folklorea zaintzen eta folkloreari indarra emoten. Horren bitartez pentsatzen genuen zerbait lortuko zala. Gerra ondorengo ikastolak Nafarroan sortzen hasten dian Hirburuan, Iruñan bertan.
gerra aurretik lotzen da asko euskal mugimendu nazionalistakin. Orduan hor agertzen dira bai txistularien taldeak, bai menditaldeak, bai dantza taldeak. Horiek danak oso lotuta daude. Eta euskal nazionalismoaren inguruko mugimendutikan ere sortzen hasten dira lehendabiziko aipatutako lehendabiziko 3 ikastola horiek Nafarroan. Gerra ondoren ere bai noski, hor dago mundu nazionalistatikan, baina ja diversifikatu egiten da, mundu nazionalista ez da bakar bat, ja ez da bakarrik PNV-ren alderdian sortzen dena, diversifikatu egiten da momentu horretan, eta taldeak ere zabalagoa dira. Momentu baten euskal zena hori hor biltzen zen, ikastola, dantza taldea, menditaldea, bertsolariak, eta bai, sorreran leku askotan gauza guztiik eskuti joan ziren aurrera. Logikoki, herri baten dantza talde bat egonda, edo menditalde euskaldun bat egonda, entzuten zutenean alboko herrien ikastola bat aurrera eramaten ari zirela, eta guk zergatik ez, orduan bilguni horiek komunikatu ziren eta leku askotan ezin da ulertu hainbat ikastolak dantza talde bat barik edo batera joan ziren leku askotan. Hasi ziren kultura erloan movimentu batzuk euskara moten Joseba irakasle bezala, bere lagunekin bere etxea euskara ematen, gaztedi taldea eta gaztedi taldea beren partez zeu-zer egin kulturaldetik jaiak egin, euskara bultzatu eta orduan hortek hasi ziren zantutxu gutxi gora bera euskaran aldetik jendea. Gero, astiro, sortu zen hemeko ikastola, Karmelo ikastola. Ikastolan hasieran, ez zala ikastolan kultura hasieran baizik, umeekin euskaraz denbora pasatzea, euskara eginez. Eta beste batzuk erakutsiz, hori izan lehenengo hasiera. Klandestinidadia hemen hasiko da benetan era nagusian 60ko hamarkadan. Eta 60ko hamarkadan hasten da, ze lehengo eskola aurre horiek, parvulari horiek, ez dira honezkeo parvularioak, hasten dira lehen hezkuntzako ikastolak izaten, eta lehen hezkuntzako eskola izateko ez dituzte baldintzak betetzen. Hasiera batean, badirudi frankismoaren indar polizialak ez diotela ikastolen mugimenduari jaramon handirik egiten. Agian, ibilbide oso laburra izango zutela ustez. Baina 1970 Espainiako gobernuak atera zuen hezkuntza legea trabak ipini zien ikastolei. Lehenengo urtetan poterean nik uste dut, lasai egon zala, ez da? Nik suposatzen dut, garai hartako Guardia Zibila eta Polizia Nazionale bazeakitela ikastolak ari zirela sortzen eta hor zedetela, ez da? Eta orduan, baina, pentsatu ze mugimendu hori ez zuela indarrik edo jartzunik handirik izango, esan egon olako keska nagusirik, baina gero bai, eta bereziki 70 urtean Bilar Palazi legea atara zenean, hor mehatxua oso nabarmena zen. Agian, eta gu jaso genuena hori zen, ez da? Libro de escolaridad ez du genuela lortuko gure ikasketak amaitu eta gero. Eta bai, hori ikastole mugimenturako lehengo jipoi handia izan zen. Ni gogoratzen dut nire esperientzia, ni oraindik ume txiki bat nintzen, baina oraindik ere gogoratzen dut gela erdia alde egin zuela mehatxu horren ondorioz. Ni garai hartan enekien, baina gero gurasoak azalduta horrela izan zen, eta ikastola askoetan, komentatzen duzunean, horrek eragina izugarria izan zuen. Askotan galdetzen digutenean lomceren mehatxu edo lomceren eragina ni beti izaten dut Bilar Palazi eta gero izan dela gure hezkuntza sistema jaso duen erasorik nagusia. Katsa-paks handala, 4-5 urte bota zuten, etxe berrik egiteko gure etxe aurrean, eta orduan ikastolak, hor hasi ziren lehenengo, eta baita zeare euskaltegi edo, maizpidean hor gure etxean hasi zen. Guk errezasuna eman gehiagoak eta gaina beste lekutan ematen getzuen, Elizan
etxean nola zan, eta badakitun baten, aizela guardia zibilak etorri, eta dana bialdu intzutela, no podía dar aquí clases de euskera a los niños. Araban oso erreza da erantzutea, Olabide, Bizkaian hor egon ziren San Nikolas, egon zen Lauro, egon zen Azkue, eta Nafarroan San Fermin, eta iparralden Hendaia. Orduan, bueno, baina egia zan da oso azkar zabaldu zen mugimentua. Gerra denporako umeok gizon egin ginen, eskondu bebai, seme-alaba mundura ekarri, ikusten genduen euskara salbatzeko, umearen bitartez emon behar ziagola euskarari indarra, eta pentsatzen genduen zeu zer egin behar da. Orduan hasi ginen ikastola mundu honetan sartute. Hezkuntza eredu berri bat, horren beharra sentitzen da, gurasoek ez dute nahi eskola tradizionalia euskaraz, hori ez da nahi dutena. Nahi dute ere eredu berri bat, irakaskuntza egokiago bati erantzungo diona. Orduan hori da nahia eta motore bat, zalantzik ez dago, eta funtsezkoena euskara bultzatzea, euskara zabaltzea, ez bakarrik euskara mantentzea. Folklore taldeetan ibilitako gurasoak, edo amak edo aita leku batetik edo bestetik, horrek ekarri genduzen euskara mundura, eta horren seme-alak eurepe pozik, euren seme-alabaz baliatuz sortu genduzen ikastolak. Santutxukoa bintzetu olantxe sortu zen. 74. urtean izan zen. Lehenengo sortu zen Karmelo ikastola da. Karmelo izen hartu eban, hasi ginelako Karmelo frailien konbentuan bertan neureko itxitako gela baten, han hasi ginen euskarazko klase. Dena den, guraso eta andereñoen lan trinkoari esker, ikastolak aurrera egiten dute, hezkuntza eredu malgua izanik. Ikastolak euskara eta euskal kulturaren bizira upena bermatzeko tresna garrantzitsuak bihurtzen dira. Lehenengo izango da, andereño, Zipitria dakizu gerra demoan, iparaldea aldegin behar izan zuela, eta hori isilka handik etorri, eta bere etxeko gela batean hasi izan, euskerako kultura, bai euskaraz, eta umetxoei, eta bai jende larriei euskaraz erakusten. Eta orduan sortu zunarrek nork izeneko aditza ikasteko sistema hori. Eta berrogeita hiru hori izan zen gerra bokautu handik iztiken. Eta esan behar da ere, beraren alumno edo ikaslei izan naizelani, eta izan ere isilka, emekin bazekien gudanak, mesetan eta kantuak euskaraz egiten genituela, nahi debeka hautan edo guk euskaraz abestu eta dan hola itu gendun. 3 urtetan eman ziun, lehiandetan, noketan nahi zuen, gu ikasi eta geroko eskola, eta bai gure bakarrike baizik, herrian eskolak ematen ziren andereñok edo, baina gero partikular euskara erakusteko, haie guk erakusteko. Klaseak aurrera eraman ahal izateko, andereñoen irudia ezinbestekoa izango da. Baina andereño gutxi zegoen, eta zeudenei trebakuntza falta zitzaien. Irakasleak eguerik ere, karrera guztize garai hartan erdera utzean egiten zen, orduen, baserriko euskaratxuegaz etorten ziren ikastoletara, nahikoa motela zen euren euskaria, ikusten genduen landu egin behar zela. Horretarako egin gendu zen kursilio batzu. Eta Barcelona nola joaten ziren, pixka bat katalanz erakusteko umei, ze metodologi, zeitzen zuten, uste duzala, guantxetorri zait, zen sensat edo famatu bat zen, pedago famatuak. Eta orduan hemendikene, hasi ziren, uste baten bitan, noizimen hauntza joanez, ze metodologia umekin zaitu, eta haien metodologi ura euskaraz nola hemen ibili leiken. Esperientzia handiko andereñoak, horretaz kontzientzituta zeudenak, eta gero beste batzuk militanteagoak zirenak, edo izkate, justo ikasketak amaituta jarraian, hor abentura eder honetan sartun ziren andereño gazteak, ezta? Era berean,
Erregimenak trabak ipintzen zizkien beharrezkoak ziren agiriak eskuratu ahal izateko. Andereño topetako be esan bape erreza. Ze andereño bat eskola baten sartzeko behar ziren baldintza batzuk bete behar ziren. Bata zen certificado de penales esaten zaion orduan. Osea, certificado de penales garbi euki behar zen. Beste bat zen certificado de buena conducta de parrokoarena. Hori elizak errezen duten zuen. Baina gero egoan beste bat eta zen certificado político-social eta hau emoten zuen el gobernadoreak. Baina, claro, gobernadoreak ezetzik ez zuen inoiz esaten. Ez zuen emoten dakitxu. Hor kontu zibile behar zen. Ze berehala agertzen zen esaten zuten desafecto al régimen. Esan, egidatzi ez. Y por tanto desafecto al régimen, ez zuten emoten baimen hori. Ez daude legeak eskatzen dituen titulazioen pean, beti dago baten bat nolabait ofizialki magisteritza titula daukana, baino besteek hori nagusiki ez dute, eta bereziki aurrezkuntzako hietan ez dute titulaziorik, eta beraz ez dute betetzen baldintza hori. Ikastola antolatzeko gelak ere beharrezkoak dira, baina toki egokiak aurkitzea ere etzen erraza. Eta sarritan, elizaren lokalak edo norbait utzitako eraikinak erabiltzen ziren. Ondo egokituta ez egon arren. Tokia topatzearena nik uste dut elemento klabe bat izan zen, hor laguntzak mota ezberdinetakoak egon ziren ikastolekin, baina lehenengo eta lokalak topatzea hori lehenengo oztopoa. Horrekin batera, lehen esan dudan bezala, estatuaren errepresioa horre egon zen, eta ikastolek izen bereziaren bitartez, edo sortzen ziren ez ikastola izena ofizialarekin, baizik eta beste izen batzuekin. Edozein eraikuntza erabiltzen da ikastola bat sortzeko. Azkenean lortu gendun neska bat, ereinoko bat, Iziar Zarraona India izena, eta haz izan klaseak emoten, eta baldintza bat zan Frankoren irudi auki behar zan gelatan, eta Espainiako bandera ipine behar zan. Da, klaro, guk ez gendun egiten ez bata ez bestea. Era berean, gelak erregimen frankistak inposatutako itxura gorde behar zuten. Frankoren argazkia edo Espainiako bandera gelan egon behar zuten nahita ez. Ni gogoratzen dut inspektorea noizbenka gure gana etortzen zala, eta egun horretan oso egun berezia zen, ze Frankoren argazkia ipini behar genuen orman, genuen ikurriña guztiak, margostuta zeuden ikurriña guztiak borratu egin behar genuen, eta kruzifijoare, espada ere ipini orman, ikusten zen, Euskararen ikasketak ez zela gauza normalizatu bat, eta inspektorea zetorren eguna oso egun berezia zen guretzat, eta gelaren itxura aldatu behar zen goitik bera, ikastolak izunaen bat edo errepresioaren bat ez jasotzeko, ez da. Gero, Begoña Uriarte eta Iziar Uriarte mundakarrak, Marko Erkiaga hori ondarrutarra, eta apurke hasi ginen elortzen. Eta lehenengo ikastolen sortzailei kanpotik etortzen zitzaizkien trabekin batera, barruan sortutako eztabaidak ere zailtasun handiagoak sortzen zituzten. Euskara batua erabiltzeari buruzko tirabira esaterako. Ez dakit zergatik, umeek ere bizi izan genuen hori, ez da? Euskara batua bai, euskara batua ez. Nik uste dut ikastolek hor apustu sakona egin zuten euskara batuaren alde. Nik uste dut garrantzi handiko apostua, azken finean euskara batuaren garapena hezkuntzatik ere etorri behar zala. Zorionez, azkenean apostu hori aurrera egin zuen, ikastolek bat egin zuelako besteak beste. Eta gaur egun nik uste dut euskara dagoen bezala beste arrozoen batzuen gainetik ere horregatik da, ez da, postu hori aurrera atara zelako. Ikastolak ez zuten inolako diru laguntzarik,
eta finantziazioarena beste gatazka garrantzitsua izan zen. Egin genuen gauza oso polita. Hemen kooperatiba egin arren, bakotxak ipini eben beren ordainketa. Hemen parko bateko, el que tenga mucho, que tire mucho, que tenga poco, que tire poco. Baina guk ipini egin duen, eta zu, 500 peseta lehenkokoak edo 1000 peseta, bakotxak ipini eben beren kuota. Gurasoak kuota ordaintzeaz gain, tombolak, ekitaldiak edota jaialdiak antolatzen zituzten dirua lortzeko. Dirurik gabe zeuden ikastolak, gurasoek lortzen zuten dirua sosketak eginez, lortzen zuten dirua antolatuz festivalak, ez dakit, mota guztietako jarduerak, musika, dantzataldiak ekatzen zituzten. Dirua lortu behar zuten bai edo bai, ze dirurik gabe ezin zen funtzionatu. Orduan, nahi zutena zen bere Nafarroako aldundiak bere gain har zezan legestatuz, ikastola horiek legestatuz, zegokien nolabaite estatusa, eskolaren estatusa. Diruea non baitetik lortu behar zen. Gurasoak inpintzen zuten alderdi batetik eta bestetik herriak berriak emoten zuena. Herri askotan, kasu baterako hemen Santutx inguruen, sortu ziren ikastolaren kideak edo lagunek. Eta horrek hilero emoten zuen kuotatxu bat. Kuota hori izan orduen 100 pesetakoa. Orduen tabernatan jente asko batuten zan txikitio garaian, eta horren artean itzelesko laguntza eta kide pilua. Kanpoko laguntzak etzuten. Bakarrik, umen gurasoen laguntzakin bizi ziren. Eta orduan oso prekariedad, mintzat oso mugatu izan zen gara hartan, bai irakasleen irabazi modutiken, eta bai oso pobre izan zen. Eta pixkanaka horrela zabaldu zen. Irakasleape, beste langilepe, seguridade sozialean sartu behar ziren, eta horrek kostua altzeu egin zuen, igo egin zen kostua. Kooperatibista izateko ordaindu behar zen kuota bat, baina kuota hori dana bardine, ordaintzen. Kuota bardine. Dana kuota bardine. Norbaitek, gure familiaren batek diruz eskaz bai bilen, eta hori ordaintzeko ez baikan, egiten jakon kooperatibista, inok ezer jakin barik, da diru aportazioa egin barik. Arazo bada, gurasoak gelditu gabe eskatzen dutena da, legeztatu nahi dutela. Nahi dutela hori jarri bide ofizialean, ez dutela beraien neska eta mutilak izkutuan eduki behar. Behin baino gehiagotan, berari aldundiari eskatzen zaio erantzun bat ematea. Nafarroako aldundiak eduki ditu hezkuntza, eskuduntza historikoak. Beraz, momentu horretan Nafarroako gizarteak pentsatzen zuen, berak eskuduntza historikoak nola zituen hezkuntzan, aukera bazuela bere gain hartzeko, herritik, bere herrian, Nafarroan, sortutako eskolak. Ikastolak errekonozitu zituzten, beste mailean jarri, batzutan burruka hundik ibil zituzten, herrian batzu bat ziren, horren aurkazerenak, eta orduan oso zaila izan zen. Legalizatu ginean, berton geratzen ziren, eta maizon maizterak eurepe posik. Kanpora joan berregotan, Morebitan, Durangon, Algortan, Barakaldon, zestan olako lekuetan geratzen ziren. Itzelesko bultzada emon zitzaion euskera eta euskera munduari eta euskaldunen munduari. Orduen apurka-apurke egitenak ziginen unamunok esan dakoa, espirituaren odola hizkuntza dela. Eta hizkuntza hori odola behar gendun bizitzeko, da odol hori hizkuntza bazan, jotake.
Danak horren alde geldinean, danak, bai kalean, beti izango da, esezio bat. Normalmen eskalu gurasoak eta bai errerazke bestekin identifikatu nahian zebiltzenak horiek ere, eta inportata aurreneko urtetan oso izango duke ikastola oso belar motxean hasitako zabala. Erakunde bat, hori izango duke. Baina mugimendu honi esker, euskara eta euskal kultura berpiztu ziren. Asmo honi eusteko, ikuspegi eta joera anitzak zituzten gurasoak elkartu ziren. Eta gaina, nik uste hasiera horretan, Nafarroan, bederen, ematen da nahiko kuriosua dan gizarte taldea, porque ez da bakarrik nazionalista dan talde bat. Hor biltzen da nahiko zan genezake heterogenioa dan guraso mota bat. Desde luego danak ez dira euskal nazionalistak, baina bai ematen da ezaugarri bi horiek. Gizarte eredu berri bat nahi dute eta baita ere hezkuntza berri bat. Askotan, atzera begiratzen dugunean, pentsatzen dugu, gure gurasoak apostu izugarri bat egin zutela garai hartan, ze, geroa ez zen batere argia, ez azpiegituretatik, ez ikasketegatik, ez inongo aldetik, baina sinistu zuten, eta egia esan da sinistu zuten guraso askok momentu berean Euskal Herri osoan, eta nik uste hori mugimendu hau aurrera joan bazan, determinazio hori egon zelako. Gaur egun olako horik egitea, azten bagara pentsaten, ia ezinezkoa. Gaur egun dugun kalitatezko hezkuntza sistema, aitzindari hauei zor diegu. Ikastola horretan nik uste dut izen zira aintzindariak izen zirela. Ez dut esango ikastola neure meritu izen zanik, baina momentuen gauzi izen zan. Aurrerakuntzak egiteko. Euskereak eta euskarazko irakaskuntzak aurrera itzelak egin eta erderazko ikastolarien eskolari bentajitzela hartu. Ikastolen apostua bere garaian, apostu garrantzitsu bat izan zen, arlo pedagogikoan nik uste dute nabarmena, eta gero ere euskararen ikuspegitik, eta hor emon zen bultzada, gero nik uste dut traktore lana egin zutela ikastolek, eta gero gure atzetik etorri direla eskola publikoak, kristau eskolek, baina nik uste dut ikastolek bere garaian ez baziren egongo, gaur egun gure hezkuntza sistema izango den modukoa.